Eguzki lorea sortu zuen bai,
eta agindu bat eman zien gizakiei. Har zezatela eguzki lorea etxeko ateriko atean, gaizkilea hien gandik babestua gizateko. Eta alaxe egin zuten, eta alaxe gertatu zen. Ez zuten deiego erasurik eta mehatxorik izan. Eta arrezkero, gizakiak lasai eta bake ederrean bizi izan ziren. Bueno, ikusten duzuen bezala, sentituko duzuen bezala, Mairuble horreta oso egu aprobosa da mitologia zitzaiteko. Izena bera ere, Mairuble horreta, Mairuak, pertsonaia mitologia dut ditatu, Mairuak izaki erraldoi eta zeregareak ziren, gentileen ezaugarri antzekoa zituztenak. Monumentu megalitikoen sortzaileak, hainbat eta hainbat, Mairu baratze ditugu, Rondlech, dion esaten zaionak. Beraz, aintzinako pertsonaia mitologikoen baten handik datorkigu izena. Baina ez Mairua bakarrik. Hemen Basakaunaren bizi omen zen, eta sorginen inguruko elezarrak ere baditugu. Beraz, mitologi ikutsu ondia dauka, aintzulo honek. Eta bada herri sinismen zahar bat esaten duena Mairuble horretan badela altxor bat ezkutatu urrez betetako zahari bat baina oraindik inork ez dut topatu beraz badakizu badazpada zuen inguruetan behide ezazu. Bat batean hasi zen
aire bero, epel, bero bat ateratzen aitzuloren sakonetik. Gero eta beroagoa, gero eta beroagoa, ara non apaizaren sotana, sutana azten eta korrika batean alde inobentzuen apaizak eta atzetik hartzainak ere. Handik aurrera, esaten dute, gorbei aldeko basoetan, apaizak korrika da bidela horretik. Ikusten baduzue, gorantzia eman ere partez. Altxorri zumarria eta mediku izendatu zuten, pentsa,
zelako mediku hona zen bera. Eta pozik, gizona pozik, egun erozuen jateko, etxe bat bizitzeko, zorion txuzen, lehen txabola zistrin hartan bizi izan ondoren. Eta pozik bizitzen gure gizona. Baina hau batean, bazekien zein zen. Erio zen, zertara zetorren ere bazekien. Baina erio, nola egingo digazu hau? Orain arte hor lako larriak pasa ondoren, orain ondo bizi naiz, eta orain ni eramatera zatoz? Erio esan zion, ni guztiekin berdina naiz. Aber atzeko horre, garai egizten denean, eramaten ditu. Erio, bere begirada zorrotzez, begiratu zion, kapa beltzea inguratu zuen, eta betirako eman zuen. Joseba, Markel, Nico, Paco, Txitxu eta Neu Mendoza.